Ni Ander naiz, ni Obei naiz. Ni Nerea naiz, ni Amaia naiz, ni Iker naiz. Eta izenburua estralurtar bat lurrean da. Gaur osasuna gazterik abazen. Gaur biraren bomba bat egon da. Nire lagun bakarra hil zen egunean hau gertatu zen. Eta zerbaitik etorritzen genona? Nire gurasoek gauza berde potolo batekin ezkonun zidaten. Eta ni ez nuen nahi horregatik esapatu nintzen. Zu herriro mendik? Zer ari zara egiten? Begira, lagunbete bat erosi duzu. Erosi duzu bat, bakarretan dituko zara, eta? Ez esan hori, bestela minen niko dizue. Si. Ez dira zer ematen. Iker, lurra bat nora. Estralurtar bat dago herrian eta gure lagun bat hildu. Zian, jariak zorra monarekin. Benetan. Ez dira, egia dela. Non, esan. Nerearen etxean. Guazen duerakin atzera. Bai? Esaten didate diri hauek, zu estralurtar bat daukazula. Ez, ni ez daukat estralurtarik, zer esatzen ari zare, beltzurak dira. A ber, zure etxeak egiratu behar du.
Narekin egona zara,